Edan besadan ea berriz. El borracho burlado, ópera cómica en castellano y vascuence, escrita y puesta en música por un caballero guipuzcoano. Horixe da operako libretoaren azalean irakurri daitekeena. Xabier Munibe Iriakez Peñafloridako konteak 1764an idatzitako operaren musika da, entzuten ari garen hau, eta Jon Artano, garai hartaraxe eramango gaituzu? Bai, garai hartaraxe, 1764an idatzi zuen Peñafloritako konteak entzuten ari garen mozkorra parregarri opera hau, orain gaina batean eta bestean errepresentatzen ari direna, eta gaurko gaiak, garai horretara garamatza, urte terdi geroxeago, urte terdian, justu orain 250 urte, 1766ko apirilean, matxinada piztu zelako Azpeiti Azkoitietan. Eta horretarako gonbidatugu, Aitziber Salinas ere. Egunon. Duela 250 urte jauntxoen aurka altxatu ziren Gipuzkoan, herrialde askotan, baina Azpeitia eta Azkoitian hasi ziren. Eusko Ikaskuntzaren gaurko proposamena, altxamentu hortan sakontzea, eta Xabier Lamikiz historiariaren laguntzarekin Gasteizko estudiotan da bera, kaixo egunon. Kaixo egunon. Bueno, zuk beste merkatatze eta merkataritza ikertu dituzu, ez? Bai, azken aldian horretan ibili naiz, euskaraz zerbait publikatzeko asmoarekin bai. Eta hor kokatzen dira matxinadak, Xabier? Diozu, 1766an? Ba, adibidez. Ez dio hor bukatzen. 18. mendean egon ziren matxinada batzuk, eta entzute gehien izan zutenak garaian, eta gerora historialaren artean ere izan dira 1718koa, batez ere Bizkaian izan zuen aduanak kostaldera mugitu zituztenean, eta gero 76ko hau, Azpeiti Azkoiti inguruan hasi zena da. Gerora egon dira txikiago batzuk ere mendean zehar, eta gero beste bat, noski 1804koa Zamakola da Bilbo inguruan. Baina merkataritzan bai, ezta? Merkataritzan, merkatari lurren jabeek zerealekin zer egiten zuten gosea, eta zerealak mugitzeko garaian, zereal horiek hartu zituztenek ez zituztela gozatzen. Bai, egia esan merkataritzarekin lotuta besteak ere, 1718koak ere merkataritzarekin lotura badauka. Kasu honetan, berezitasuna da ez dela bakarrik Gipuzkoan edo Bizkaian gertatzen. Urte horretan, udaberri horretan usta txarrak direla, baina baita ere espekulazioagatik monarkiako, Espainiako beste toki batzutan ere egon ziren matxinadak edo motinak, ez bete altxamendu batzuk. Tokian toki berezitasun bereziekin, ezaugarri bereziekin, eta eskakizun desberdinekin, baina guztiek zuten komunean hori, ale importantena garia zen eta artoaren prezioaren jaitsiera eskatzen zuten matxinatuek. Goazen Azpeitira, 1766ko apirilaren 14 edo 15 matxinadak daudenean, jendeak goseak dagoelako eta haserre dagoelako da, eta ertzeraino eman duelako, muturreraino eman duelako egoera. Kontatu iguzu nola bizi ziren herrixeak eta zerk piztu zuen altxamentua? Apirila, zerk piztu zuen izan zen gauza konkretu bat, Azkoitian gertatu zen gauza konkretu bat. Eta zen aurreko urtean, eta lehenengo kontratu bergara, 60ko hamarkadako ustak nahiko txarrak izan zirela. Eta horrekin lotuta nahiko espekulazioa gonzela eta herria horretaz kexu zela. Gero bazeuden beste aldarrikapen batzuk ere, udal zergekin lotuta, hori ez da bakarrik Azpeitian edo Azkoitian gertatzen, beste leku askotan ere bai. Eta orduan, Azkoitian gertatzen dena da, apirilaren 14an, garia eta artoa nahiko garesti daudenean, eta garestik esan nahi du askotan merkatuan ere ez dituztela aurkitzen erosteko, gurdi batzuk iristen direla kanpotik, eta garia metatuta zutenei erostera. Eta orduan, herritar batzuk hori ikusten dutenean, gurdiak geratu egiten dituzte, bueltatzen dituzte jabearen gana, garia itzultzeko, eta dirua eroslei buelta ziezaien. Eta horrekin lotuta, hasten dira aldarrikapen kapitulazio batzuk eskatzen, eta bertango jauntxoei eta udalaginteriei behartzen dituzte kapitulazio horiek sinatzera.
eta hortik, Azkoititik, edatzen Beraz, da... hasiera batean, barkatu muztea, Xabier, ez dugu imaginatu behar sua eta garra eta... Bereziki, kasu honetan, zen horrelako zen egon, iaia esan, mehatxuak egon ziren, eta jauntxoak beldurtu egin ziren, eta jauntxo batzuk, Peña Floridak eta Narrosek eta Donostiara ies egiten dute, beldurtuta daudelako, ez benetan violentzia egon delako. Eta nola lortu zuten presio egitea, orduan? Bueno, mehatxuen bitartez, esaten jendea elkartzen da, armak eta badituzte, eta agintariak, udalagintariak, esaten dita, hauet dira gure eskakizunak, hobeduzu hau sinatzea, eta sinatzen dute. Horretan ez dute inongo oztoporik aurkitzen, eta eskakizunen artean, ez daude bakarrik, nahi dugu garia eta artoa, 40-30 realetik egotetik, 26-16 jaistea, gero daude beste eskakizun asko. Eta gero, matxina da edatzen denean, Gipuzkoa, Urola Arditik eta Deba Barrenetik, udal bakoitzean, udalroietako biztanleek esango dituzte eskakizun desberdinak. Orduan, denetariko eskakizunak egongo dira. Eta horiek dira denak aldarrikapenak aurreko urteetan, egindako aldarrikapenak, hor gizarte tentsio eta kontraesan asko orduan azaleratzen dira, eta bide batez horiek guztia kanporatzen dute. Eta soka hortan nolako aldarrikapenak edo eskaerak erantzi zitzaizkion hasierakoari? Gari eta artoaren presioen jaitsirarekin batera, adibidez, bai gari eta artoa neurtzeko erabiltzen zen neurriak eskatzen zuten estandarizatzea. Jauntxoek egiten zuten euren lurretako errentak anega, neurri batekin jaso eta gero saldu beste txikiago batekin. Ez orduan, hori ikusten zuten ez zela oso justua. Baina gero, denetarik, Elisarekin lotuta zeuden eskakizunak, Eliz gizonek zituzten privilegio batzuk txikitzeko, arrasaten adibidez, hemen dakatekarri dut apuntatuta, nahiko ikusteko nolako eskakizunak egin zituzten, aprilaren 25 arrasaten eskatu zituzten gauza desberdinen artean, bata dago, eta gaztelaniaz esango dut, que si algún clérigo cayese en pecado de fragilidad, le capen a la tercera públicamente. Eta pecado de debilidad. Bai, de fragilidad. De fragilidad. Bai. Bueno, izango litzateke, nik uste dut, sexuarekin lotutako zerbait, ez? Hori bai, espekulazioa, pilatzea eta merkataritza askatasuna aipatu behar dira, ezta? Garai hura ulertzeko. Bai, eta Azkoitian bertan... Maten du 21. mendeaz ari garela, hitzoiek aipatuta. Bai, eta Aranbururen eleberria, ez? Apirila duela pare bat urte argitaratuzuna, hori... Aranbarrirena. Aranbarri, parkatu. Aranbarrirena. Bai, Aranbarriren eleberriak hori lotura hori egiten zuen, ez? Nolabait. Bai, ulertu behar dugu ere, Azkoitian bertan, aipatu duzuen moduan, Baskongada sortzen dute 74an, horko Azkoitiko salduntxoek, eta horiek ilustratuak diren neurrian eskatzen zuten edo pentsatzen zuten merkataritza eskatasunak onura ekarriko zuela. Eta horren berentzat bai agian. Berentzat bai. Horren defendatzaileak ziren. Eta 75ean Madriletik dator beste agindu bat, naiz eta gero probintziaren arabera, foruaren kontra moduan ikusten den, esaten duena merkataritza askatu egiten dela monarkia osoan, baina baita ere biltegiratzea. Eta horren atzen ere dauden noski ilustratuen ideiak, ez? Eta pentsatzen dute, askatasuna ematen badiegu, han beharkezkoa den leku horretara merkatariak enkargatuko dira behar dena eramaten, presio justuan eta hori dena. Gertatzen dena da horrek ekarri zuen izan zen sekulako espekulazioa. Eta kasualitatez prezio justu hori aztu. Bai, prezioak esartzen direnean, tasa bat esartzen denean, hori lehen eta orain ere, gertatzen dena dira bi gauza. Bata ez duela lortzen bere helburua normalean, ze saltzaileek ez dute merkaturatzen produktua galerak izateko, eta gariaren kasuan biltegiratzea nahiko erraza da, ze denbora nahiko aguantatzen du, orain ezin badut saldu, salduko dut atorren urtean edo metik 2 urtetara, eta horrek beste gauza bat akarrena da merkatu beltza. Orduan, norbait erosteko baldin badago prest eskutuan, horri saltzen zaio, ez. Xabier, kontatu diguzu pixka testu ingurua eta kontatuko diguzu orain gertakarien segizioa, horre Azkoitian ikusi duguzuk esan diguzunez, indarrez baino pixkat alegin diplomatiko behartuz lortu zutela herritarrek alkate eta jauntxoek eta sinatzea beren kapitulazioiek, baina nola ze gertatu zen, ze hor gainera garai hartan Loiola eraikitzen ari ziren eta argin jende bat zegoenan, eta gero pentsatzen dut, altxatu zirenei zigorra ere etorriko zitzaiela. No, ze gertatu zen?
Bai, esan dudan moduan, Azpeitiko lehenengo gauza izan zen apirilaren 14an, hortik berriak iritsi ziren oso azkar, noski Azpeitiara. Azpeitiako jauntxoek saiatu ziren baserritar batzuk antolatzen horren kontra egiteko, baina biztanle eta baserritar horiek esaten dute, eske guk ere eskakizun berdinak eskatu nahi ditugu. Eta Loiolako Argin eta Igeltxorekin antzerako zerbait gertatzen da. Orduan gertatutakoari buruz ditugun kronika batzuk badaude, eta agian fidagarriena, neurri batean edo berena da, Loiolako jesuitek idatzitakoa. Eta egiten duten apur bataz, gerora jesuitei ere botako zaie errua, honen eta Espainia osoan gertatuko den motiñoien errua berai botako zaie. Doan ematen duten apur bat konkrakizuna da apur bat samurra, esateko bai, egon dira tontakeria hauek eskatzen ibili dira, baina berez ez da zer seriorik gertatu. Eta badirudi hori egia dela, edatu zen beste herri askotara, pizkanaka urrengo egunetan, ez zuen gehiagiraun, zuen aste-bete pasa, hor Elgoibar, Deba, Mutriku, Ataun, Beasain, Ordizi, Eibar, Getari, beste herri batzuk, eta gero Bizkaian ere, eta leku guztietan ez da violentzia berez gertatzen, egiten dutena da kapitulazio hauek eskatu, sinatzen dituzte, hasieran horrek baretzen du asuntua, gero berriro eskatzen dituzte gauza gehiago, eta azkenean errepresioa iritsi zen Donostiatik, jauntxoek eskatu zutelako laguntza Donostiara, eta Donostiatik bidatzen dituzte soldaduak. 1000 gizon armatu bertakoak, gudaroste bat, eta 300 soldadu Irlandako erregimentukoak. Oñatin ere beste 400 gizon edo prest izan zituzten, eta hauek iristen direnean, matxinatuak, ez diete aurre egiten, eta hortik aurrera, atxilotuak, kartzeleratuak izan ziren 300 bat, jauntxoek eskatzen zuten heriotz zigorra, holakorik esan gertatu, gerora isunak izan zituzten batzuk, beste batzuk erbesteratuak ere izan ziren, Afrikako presidio batera, edo. Baina egia esan ez daukagu zigortuen edo errudunen izen zerrendarik ez dago, ez dakik oso ondo nortzuk ziren. Horregatik batzutan pentsa daiteke hau zer da klasen arteko borroka bat, edo badago beste zerbait, ez? Baina gero badakigu matxinatuen artean bazeudela beratz batzuk ere, bai, gutxi, baina egon bazeuden. Eta egiten zuten? Oze eskatzen zuten? Claro, udalaren arabera, igual bertako agintariekin ezin ikusiak izan, eta igual aukera izan, hori erditik entzeko, edo denadalakoa, ez? Baina, eta emakume asko ere bai tartean. Emakumeak ere bai, noski, bai. Emakumeak horregoten ziren tartean, nola ez. Eta esan behar da ere, hauek matxinoatuen ezaugarri berezi importante bat izan zela, gehienak zirela soldatapekoak. Soldatatik bizi ziren burdingintza normalean lanean eritzen zirenak, izan zitezken ola gizonak edo erremintariak eta bar, eta arrantzatik ere bizi zirenak. Langileak, gehienak langileak, artisauak eta orduan, hoiei presio igoerak sekulako kalte egiten di. Euren soldata ez zuten ikusten gora egiten zuenik, baina erosi behar zituzten kontsumo gai eta elikagaien presioak bai. Orduan, hauek izaten dira matxinatzen direnak. Langileen egunaren bezperan, 18. mendeko matxinadak, gero 19. mendearen hasieran ere segida izan zutenak. Xabier Lamekiz, eskerrik asko, denboran salto hau eskaintzegatik. Eskerrik asko. Eta Itziber Salinas, bi aste barru, hementxe? Horren arte.